Hasi ginen biltzen, ja iraiaren amaieratik, ez? Hasierako ostegunero biltzen gara, orain dela ja 2 aste, ez? Edo ja mistuak ere, eta hasieratik zabala izan da, esango nuke 20 bat lagun, ez? Biltzen ari garela, maizago, dago ere talde trinko bat, baina parte hartzea handia izaten ari da, esango nuke. Nahi genuen gehiago izatea, zabala da, hurrengo ostegunean ere bilera daukagu eta animatzea, ez? Greba bera baino askoz ere haratago doiela, eta hau dela pixkat eskaparatean jartzea bizi dugun egoera, danori dagokiguna eta danon artean irauli behar duguna, ez? Zaintza sama hundiena oraindik emakumeen gain dago, orduan zalantzari gabe guk egin behar dugu aldarrikapen hori eta gu izan behar gara protagonista, baina gizarte osoaren arazo bat dago, eta hori eskaparatean jarri behar dugu, hori hausnartu eta bide bat egiteko, ez, aldaketarako. Zaintza greba, greba egun importante bat izango dela, baina ez da helburua izango. Hau izango da, bitarteko bat edo behintzat inflexio punto bat, aurrera begira eramango diren herri akordioetan bultzada edo presio handi bat itxeko. Eta herri akordioetan zer, ez? Zaintza sistema eraldatzea. Ulertzen dugulako gaur eguneko zaintza sistema ematen dela baldintza prekarizatu, invisibilizatu eta berriro bai emakumeak direla hemen ardatz nagusia. Orduan, esan bezala, greba ez da Ibarren bakarrik, ingo greba Euskal Herri osoan ingo da, igual ez dugu aipatu baina arte, eta ikusten dugu epe luzerako zerbait izango dela.